Euskal Herriko Unibertsitatean egoeraren prekarizazioa salagarria da eta sindikatuetatik ondorengo aldarrikapenak egin ditugu. Ordezko irakasleen jardun osora izatea, lanaldi partzialean dauden irakasleen gainerako aktibitateak onartzea, alegia klaseen prestakuntza, formazioa, oinarrizko kudeak eta koordinazio lanak eta irakasgaiari loturiko ikerketa. Aitortu eta ordaintzea. Horretarako 41/2008 dekretuaren aldaketa eskatzen dugu. Irakaskuntza zama handitzeari ez, japeko kredito kopurua mantendu, hiri kolektibo guztiak sartuz eta bereen artean oreka bilatuz. Sailak hornitu, plantillak handitu, burokratizazioari mugak jarri. Soldatak handitu galdutako erosahalmena berreskuratzeko. Diskriminaziorik ez, 5 urtekoak eta 6 urtekoak eskatu, aitortu eta jaso ahal izateko. Meritu nahikorik duten aldi baterako irakasle ikertzaileen diskriminazioari ez. Osagarri gehigarriak eguneratu. Finantziazioa ditu BPG-aren 100% heltzeko, plangintza adostu eta publikoa egin. Baliabide ekonomiko hauek langileriare ere bideratu. EHko plantilla handitu eta gaztetu.